Kaixo lagunok, gemeraun ziatik tutorial berri batekin gatoz. Minecraft 2.18aren bertsioaren irteerarekin batera zerbitzari bat ireki dugu eta horretarako zerbitzaren erabiltzen ditugu mod, texture pack eta shaderrekin instalazio bideo gomendio bat egingo dugu eta ikusten dezuten bezala oso ondo ikusten da jolasa. Eta, besterik gabe, ekingo diogu tutorialari. Beno, azteko egingo duna da, bideo honen informazio kutxan dagoen artxiboa deskargatu, hori izango da mczerbitzaria.zipa, eta berau irekiko dugu, eta barruan dagoen karpeta hau estraituko dugu eskritoriora. Behin, karpeta hau daukagunean estraituta, irekiko dugu, eta hasiko gara, lehenik eta ben, Java instalatzen. Azken finean, Minecraftek gaur egun berak behar duen instalatzeko ematen diogu. Minecraftek berak daukan behar duen Java berak dakarki, baina gero instalatuko duen gauza bat, Minecraften errendimendu hauetzen duna, Optifine izenekoa, hori instalatzeko aparte Java instalatu behar da eta horretarako egiten dugu. Beraz, amaitu da, itxiteko ematen diogu eta Java instalatuta daukau gure ordena joan. Hortaz, hau egitea gomendatzen da, ordena joan, Minecraft daukazunean vanilla esaten dena, hau da, modik eta zerre instalatu gabe. Horretarako, behin hauen dakoan, jungo gehana da, Forge Installerera. Bi klik egingo ditugu, eta hau aterako zaigu. Aukeratu erdauna da, Install Client, bestea guztia utzi behar da mezala, eta onartzeko eman. Piskat ardatugu diztalatzen, baina Forge honek balio izango digu, gero modak sartu alizateko minimaparen moda edo hauek Minecraften ibili alde egitez. Behin instalatuta azeptatzen dugu eta listo. Orain berriz Optifine instalatu behar dugu, berriz berdinia egiten dugu, bi klik egingo diogu. Bai Forge-ren kasuan eta bai Optifine-en kasuan bi klik egin eta kasualitatez zuen zip, zuen jar artxiboen irekitzeko programa bat irekitzen bada, adibidez jendeari gertatu izan zaio, adibidez Winrar-rekin irikitzen zaiola, edo horrelako artxua ginen berdatena da eskuineko, kasuan Optifine-ekin nengo dugu, eskuineko klika, abrirkon, eta aurkitu erko zute Java Platform SE binari. Ez dakit zerrendan izango zuten, bezala buskar otra aplikazionen el ekipo, eta Java instalatu dezuten tokian aurkitu dezute. Java aukertzen dugu, Optifine-en hau aterako da, eta instalatzeko ematen diogu, eta esaten digu Optifine guztiz instalatu alda, bale? Azkenengo gauza egingo duguna da, momentuz, mod karpetara sartzen gara, bi artxio hauek kopiatzen ditugu, eta egingo duguna da, hemen goian barran jarri, portzentaia ikurra, data, eta portzentaia. Guztia juntuan, eta enterre emango diogu. Eta eramango ditu karpeta honetara. Hemen .minecraft izeneko karpetara sartzen gara, eta hemen ingo duna da karpeta berri bat sortu, izena duena mods. Guztia minuskulaz, garrantzitsua da guztia minuskulaz izatea. Karpeta sortzen dugu, eta karpeta horren barruan pegatuko ditugu shaderos minimap eta shaderos warmap artxiboak. Guzti hau egin da, izten dugu lehioa, Minecraft zerbitzariko karpeta
irekita utziko dugu eta egingo duguna da Minecraft exekutatu. Launcherra irekitzen denan Minecraftekoa, pare bat aldaketa egingo ditugu Minecrafti dagokionez. Bueno, hasteko lehenik eta behin ikusten dezutenez launcherra kasu honetan gaztelaniaz dago. Egingo duguna da ajustezetan eman, hizkuntza eta euskara aukeratuko dugu. Hemen ipintzen dugu euskararen itzulpena 118ra dagola, nahi badzute itzulpenean parte hartu, hemendik animatzen zaituztegu, ba, crowdingera klik egin eta han daukazute aukera itzulpenarekin jarraitzeko. Minecraft Java Editiona aukeratzen dugu, eta, bueno, hemen ikusten mazute Optifine dago jarrita, azkenean, Optifine, bueno, azkenengo instalatuguna Optifine izan dela, baino hemen Forge aukeratu behar dugu. Vale, Forge aukeratzen dugu, eta ingo duguna da, orain, instalazioak era joan, Forge hiru puntatara etortzen gera, eta editatu emango diogu. Hemen, aukera gehiago izango dezute, botoi bat, zakatu, jetxi bera, eta orain, Minecraftek erabiltzen duen Javaren argumentuetara joango gara. Kasu honetan, hemen ikusten bazute bi, hau da, Javak, ordenaiuak, Java bitartez, zenbat memoria RAM eskaintzen dion jolasari. Kasu honetan, defektuki 2 GB da torkio. Hau zuen ordenaioan araberako izango da. Zuen ordenaioak 6 GB edo 8 GB RAM baina gutxiago baldin badauka, hemen bi utziko dezute. Zuen ordenaioak 6 GB baina gehiago baldin badauka, baina 12 GB baina gutxiago baldin badauka, hemen gomendatzen dugu 4 jartzea, hau da 4 GB RAM eskaintzeko. Zuen ordenaiuak 12 GB RAMetik baino gehiago baldin badauka, hemen gomendatzen dugu 6 jartzea. 6 baino gehiago jarri daiteke? Bai, jartzeaz jarri daiteke, zuen ordenaiua beti ere ematen badu. Baina efekturik ez dauka, 6tik oraia efekturik ez da notatzen, beraz gomendatzen dugu 6 baino gehiago ez jartzea. Hortaz, 6 jartzen dugu, nire kasuan 32 GB RAM daukat, beraz 12 hoietatik erraz pasatzen naiz, hortaz 6an utzikoet. Eta bueno, zuek zeuen aukera egin eta gorde eman. Jakingo beharko dugu memoria RAMa eta ze txartel grafiko daukazuten. Horretarako bilaketara etorriko zate Windowsen eta hemen jarriko zute DXDR. Eta, hemen dago nau, ejekutatuko duzute. Bueno, posibilea pixka tardatzea, informazioa bilatzen zuen ordenaioatik, eta, bueno, nela ordenaioa hau da, kasu honetan, eta behiratuko dituguna, lehenengoa da. Memoria puntuan ipintzen duna, nire kasuan, 32.728 MB RAM, hau da, 32 GB, barkatu. Eta hemen jakingo zute zuek zenbat memoria RAM daukazuten. Hortaz, 32.000 agertzen bada, 32 giga da, agertzen bada 16.000, 16 giga daukazutela, 8.000 agertzen bada 8 giga daukazutela, eta, bueno, bakoitzaren adaptatuta. Bigarrena, txartel grafikoa jakiteko nola den, nire kasuan pantaila bat eta pantaila bi agertzen zezki, bi pantaila euskadalako, baina, bueno, pantaila batera etorriko gera, eta nire txartel grafikoa hemen agertzen da. Nvidia, GeForce, GTX, 980 Ti. Zuen kasuan ez dakit ze agertuko den, baina hemen ez badagertzen Nvidia edo AMD izenadun bat, ez dugu gomendatzen gero erakutsiko ditugun shader packak jartzea. Ze zuen ordenaioan zat, segurazki gehiegi dira eta shader pack horiek. Zuenean ipintzen badun normalan izaten dena Intel horrelako bat, ez ipini shader packak. Aldiz ipintzen badu Nvidia GeForce GTX, behatzen da, bueno, GTX ez dakiz, ORTX ez dakiz zer. Bero ipintzen badu AMD RX horrelako zerbait, shaderrak probatu ditzazketzute. Halere, beti probatu daitezke shaderrak, eta gezki badoaz, gehien ezen goizutena da jolasa oso lento joatea edo jolasa crasheatzea. Hau da, jolasa istea, errorea manda.
Kasori gertatzen bada, ez da zer gertatzen, jolazia sartzea eta desaktibatzen dituzu. Hau da, horrek esan nahiko du, zure ordenaioan ezin direla abili. Ba bueno, nire kasuan ikusi egunez 32 giga dauzkadala, banakiena, eta txartel grafiko hau jarraituko dugu. Bueno, aurretik mod bat instalatzea aztu zaidenez esatea, orain egingo dugu, mod karpetara joango gea, leno ikusi zute bi artxo hau zaudela, bueno, zuek bat hau ere izango zute, Optifine moda, kasu honetan Optifine ere kopiatzen dezute, eta joango gara, portzentaia, app data karpetara. Hemen Minecraft aukeratzen dugu, mods karpeta leno sortu dugunera, eta hemen pegatzen dugu. Itzultzen gara atzera. Eta orain bai, Minecraft esekutatzeko prez gaude. Beno ba, instalazioaren azken zatia egingo dugu jada Minecraft barrotik, horretarako Minecraft launcherra esekutatzen dugu, berriro ere. Karpeta hau irekita mantentzea gomendatzen dugu, ze orain barrotik aldaketa atzuk ingo ditugu, baina karpeta hau erabiliko dugunez. Eta, bueno, Forge aukeratuta daukagula jolastu maten dugu, eta ja jolazera sartuko gara. Bueno, hainbat gauza erakutsiko izkitzuetu da orain. Azteko Minecraften oinarrizko konfiguraziotik, shader packak erabiltzera, eta, bueno, bestean beste. Bueno, ikusten mazuten, Minecraft lehenengoan leio txikien azten da, lehen egita baina hauen mango diogu, maksimizatzeko leioa. Bueno, hasieran pixeak kargatzen tardatu egiten du. Eta itxaren egingo du, bale, onditu da, eta Minecraft esekutatu da. Bueno, pentsatzen zuten mod shaders minimap, desaktualizatuta dagola, baina, bueno, nahi bat zute eskuz zeuek sartu bertziago berriago bat, estekak dean egon goia deskriapen kutxan, nahi zute bertziago berriago bat sartu, zeuek zeuen eskua. Guk momentu zago ematen ditugu, ondo funtzionatzen dut, eta listo. Nik bote honen eman goiot, gehiago ez abisatzeko desaktualizatuta aldela. Eta, bueno, hasiko gara, lehenik eta behin, munduan botoitxo honetan zakatu, eta hizkuntza ezala jolazeko da, euskara aukeratuko dugu. Pixa tardatzen du, kargatzen. Baina, honela, euskaraz izango dugu jolaza. Bale, amaitu du. Horain aukerak zakatuko diogu, hemen jungo geha bideo ezarpenetara, hemen Other, eta hemen pantalla osoa, bueno, nire bintze pantalla osoa gustatzen zait, jolaztea, eta listo. Bueno, lehenik eta behin, egingo deguna da, FPS muga aukeratu, nik gomendatzen izuet zuei, minimoan ez, ezker-ezkerera amantea, eta VSync aukera izatea. Horrek, automatikoki, FPS muga aukeratuko du zuen pantailaren arabera. 60 hertzioko pantaila baldin badazute, 60an limitatuko du biak automatikoki, 120 hertzioko baldin badazute 120 eta bueno, bestean beste. Nire kasuan hau ez dut gomendatzen, baina bueno, zuei shaderrak eta erakutsi behar dizkizuanez eta shaderrek asko kontsumitzen dutenez, 45ra mugatuko dut. Bideoa ondo ikusi ezazute. Baina zuek esatet, zuek uezinkean utzi eta listo. Orain shader karpetara etorriko gara. Eta hemen shaders folder sakatuko dugu. Bale, karpeta berri bat irekitzen zaigu. Orain ikusten izate. Karpeta berri bat irekitzen zaigu. Eta egin beharko duguna da guk leheno aukenean karpetaren deskarretutakoan shaderera joan. Eta bi hauek hartu. Kopiatu, eta hemen barruan pegatu. Bale, listo. Irek izangun leio berria izten dugu, eta Minecraftera itzultzen gara. Hemen ikuste zute ja zeuz bi hauek aukeratzen diala, oin hauek ikusiko ditugu nola funtzionatzen den. Eta orain egingo duguna da,
atzera itzuli, eta hemen distira gomendatzen dugu, bueno, berretamarrean o normalean izan dezakezutu, baina bueno, distiratzua jartzea ondo goten da. Ados ematen diogu, eta azkena falta dena da, bueno, bi gauza. Bat, baliabide paketetara joan, eta, bueno, hemen ikusten dira horrela dagoela, zabaldu munduaren karpeta ematen diogu, itzulpen hori ez dago ondo inda, baina, bueno, zuzentzia falta da. Berriz, bueltatzen gara zehara, deskarretutako artxibora, eta texturpak izeneko karpeta aurkitzen dugu. Haben, UNR, hau ere kopiatzen dugu, eta ireki berriz zaigun karpetara pegatzen dugu. Eta, bueno, karpeta hau itxi, baita ere beste karpeta geneukana, deskargetutakoa, eta Minecraftera itzuliko dela. Eta hemen UNR agertu beharko luke. Eskuinera botoia, bueno, botoia honek izakatuko diogu, ipintzen du texturepak hau bertsio zarrago aterako dela, baina bueno, ondo funtzionatzen du, beraz, bai ematen diogu, eta listo, garrantzitsua da UNR honek gogoian agertu behar duela, hiru hauetatik gogoian. Ados ematen diogu. Eta bueno, pixka tardatuko du. Eta listo. Bueno, nire kasuan desaktibatuta utziko dut, ze zuei nahi dizuet diferentzia erakusteko erakutsi, honen probak egingo dituta, baina zuen kasuan hori ja eskuinean goian utzi aktibatuta. Bale, hau ematen diogu. Eta, bueno, azkenengo aukera daukaguna, aukeretan, da ikus eremua, ni gomendatzen dut laro eta bostetik gora jartzen zuek, bueno, ni topean eukitzen dut, ikus eremu oso zabala gustatzen zelako, baina, bueno. Eta, bueno, teorian, instalatu erden guztia, instalatuta dago, beraz, orain ikusiko deu, probak egingo ditugu, erakusteko zuei, ba, shader pakakak eta texture pakak nola funtzionatzen duten, baita ere minimaparen funtzionamendua, eta gero azkena izango dana, multijokalareak zerbitzaria nola sartu. Beno, ba, mundu bat sortu dut, zerbitzaria, baizik eta neure proba batzuk egiteko, eta zuei erakusteko, eta beno, hemen gaude ez, eta lehenik eta hemen begibiztara saltatzen duen aldaketa izango da, azker goian nola minimapa daukazuten, ikusten dezuten bezala ba, gauden tokian nire jokalariaren inguruan dagoen mapa gertzen da, eta beno, pixkatera gutziko zuet minimaparena, oso horraza da, zeta botoia izakatzen badio zute, agertzen da minimapa zure ingurukoa. Agertzen da soilik esploratuta daukazun eremua, beraz, kasu honetan hor sortu garenez, hementxe, ba, hori agertzen da. Bale, zeta uste madegu, urrengo aukera daukagu, M teklari sakatuz. M teklari sakatuz, pantai osoan jartzen da mapa, ikusten dezuten ez, hamen sortu nezen ez, lauki hau daukat bakarri esploratuta, baina beste guztia ilunpean agertzen da. Ibili ahala, mapa onditzen joango zaizue. Bale? Eta azkenego puntua da, waypointak jartzea. Adibidez, hemen jartzen badugu, B teklari sakatzen dugu, eta menu hau ateratzen da. Eta hemen jartzen dugu, bueno, adibidea. Jo, maiuskulana. Adibidea jartzen dugu. Koordenatuak, paken uste maitugu, zeu zauden posizioak gurakoituko ditu, baina nahi izan ezkero modifikatu ditzazketzu, klik egin eta zenbakiak zartuz. Eta konfirmatz, bueno, azkenengoa kolorea aukeratu zakezu. Eta konfirmatzeko eman. Gusten mazute adibidea nola dagoen. Minimapan ere M sakatuta adibidea horra gertzen da. Eta gainera ona dukana da, urrutina atzen magea, adibideara behira, pixak gehiago jomor naiz. Behira atzen magu, distantzia gertzen zaigu, eta 2,6 metroa. Hori dira, metro bakoitza supotzen zen da bloke da bat, dala, hortaz, 22,6 bloke da, bale? Ba, hau da, minimapari da okionez, erresa da, niko ondo dator, zerbitzarian da ibiltzeko, minimapakin waypointak erabilitzazketzute, ba, spauna kokatzeko zerbitzarian, zuen lagunen etxeak, zeure etxea, koba erraldoi bat ikusi zutena, edo, bueno, mila gauza interesgarriak irutzen zaizkitzutenak.
Eta, bueno, orain probak egingo ditugu shader pakenak eta texture pakenak. Bueno, shader pakak noiz esekutatu. Leno esan dudan bezala, txartel grafikoa daukazutenean bat dedikatu ez, normalean izango dana, Nvidia bat edo AMD txartel bat daukazutenean. Ikustenet, diferentzia zuentzat, behira. Ozea nola behira gertuko naiz, Minecraft oinarrizkoa hau da, eta aukeratuko deu, aukerak, bideo ezarpenak, shaders, eta lehen horre nigu eda aukeratuko dugu. Klik egiten dugu gainean, eta pixka tardatu egiten du kargatzen. Horrela aktibatu eta desaktibatzen dira shaderak, eh? Hau da, zuenean ere horrela inmerko zute prozesu aktibatzeko. Bale, ia kargatzen, ados ematen diegu, ados, eta ados. Zuri. Bueno, ikusten dezuten ez, iluminazio asko aldatu da, eta uraren efektuare bai, lainoak aldatu dira. Bestela blokeak eta berdin izaten jarraitzen dute, baina, bueno, ura aldatu dela bastante nabaritzen da. Blokeak ikusten dezute, bueno, pixka eta nabaritzen da labak argitzen duela beheko partea, baina hori orain gehiago zea nabarituko da. Kasu honetan, nire kasuan, bueno, 45 FPS-era limitatu dauka, baina 45-era dauka. Eta esan dezakegu, shader hau dela, bi shader eskintzen ditugunetatik arinena, hau da, gutxiena eskatzen duena. Bigarrena, aukerakera joan, berriz, bideo zarpena leheno ezela, shaders, eta da Zeus PTGI HRR test 2.1. Shader pak honek zeiten du, ray tracing teknologia imitatzen du. Ez da zu behar txartel grafiko bat izatea ray tracing teknologia onartzen duna. Honekin balio dizu. Nerea ikusi zute, GTX 980 Ti dela. Eta horre berez ray tracingerako soportarik ez dauka, baina funtzionatzen du. Ray tracinga gauza bueno, experimentala dela suponetzatzen dena da, baina bueno, ikusten dezuten ez, orain asko sobeto dago iluminazioa. Eta behira, hamene, itzalata. Halere, orain, probatuko deguna da, tekstur paka. Ze hartatzen da, baliai paketeak, sakatzen dugu, eta UNR hau, zan dizu dana, zuek aktibatuta usteko. UNR honek, shaderrik ez badukazu, ba, bueno, gauza gutxi aldatze eskitzu. Piskat aldatzen du Minecraft, baina nahiko vanila lagatzen zu, nahiko original lagatzen zu. Zer gertatzen da? Tekstur, shader, shader hau daukagunean, bideo zarpena shader, Zeus PTGI HRR test erabili alba duzu, gomendatzen dugu benetan, baliabide pakete, hau, UNR-a erabiltzea. Ze jolasa bastante aldatzen badu, bi gauzatik, bat, blokei, brilloa, brilloak izateko aukera ematen bai behitie, ray tracingen teknologia erabiliz, eta bigarrena, zenbait blokerita relievea ematen dio, eta oso ondo geratzen da, orain ikusiko dugu hori. Nire kasuan, bueno, leheno ezala, onartzen dugu, goian jartzen dugu, eta ados ematen dio. Kargatzen du, esaten duguna, tekstur pak honen potentzial guztia ateratzeko PTGI HRR izan behar da jarrita. Eta fijatzen mazeratea, orain etortzen gea, eta blokeak erliebea dauka eta brillo hauzkat. Ikusten, aber, lakurtzen naiz. Ikusten mazeratea, blokean brilloakin zerua reflejatuta geratzen da. Eta kasu honetan, hor behiratzen badeu, laba pixkat ikusi egiten da. Pixat ikusten, naranja nola ikusten den, hori mejoratzen du. Hortaz gain, relibea, bueno, hemen ikusi du, baina orain di gehiago dago, ez? Relibea, orain di garbiago ikusten da, baratza egiten nahi zehanean, atxurra hartuta, katzen maziate, zurkoa gehatzen dira. Ez da kriston aldaketa, baina uniko aldaketa polita da, ez? Azken finean, ba, bueno. Eta, bueno, ba hause izango litzateke konparatiba, bai shaderrak izango dira, zuen ordena joan arabera izango dira,
albe baditu zue ibili, ba, bueno, Minecrafteko esperientzia pixa politzen dudela irutzen zaigu. Ezin bat zuta ibili, ba, bueno, banilan ibili alko zate, ala ere, zerbitzaret disfrutatu izango duzute. Eta, bueno, hau izan da pixa proba di daukionez, eta orain ikusiko eguna da, izango da, zerbitzarira nola sartu. Beno, ba, zerbitzarira sartzeko egin behar duguna da lehenik eta behin multijokalaria izakatu. Ba, hemen agertzen zaigu har bat, gehiago ez erakusteko ematen digu eta ekin ematen digu. Eta beno, hau nire kasuan utzik dago momentuz, adibidea egiteko erabilitelako. Gehitu zerbitzaria ematen diogu, hemen Minecraft zerbitzaria. Izena nahi zutena jarri ezakezute, ondo zuek ezagutu ezazuten. Game erauntzia jarriko dituzten da, nik adibidez, zuen da zuten jarri dezakezute, baina bueno, adiz game erauntzia ere jarri dezakezute. Hori bai, zerbitzarien helbidea jarri berrera daukazute, mc.gameerauntzia.eus. Hau bai, derrorez hau jarri behar dezute, zerbitzaria sartzen nahi badezute. Bueno, ba, ados emango diogu, eta hemen dago, zerbitzarian ikusten zute zein dauden, zazpi hoien gainean jartzen badezute, bueno, zenbakien gainean, zein dauden sartuta ikusten dira. Eta zerbitzarira sartzeko o klik-klik egin edo ona etorri eta botoi honek sakatzea da. Eta listo. Kaso honetan nire gauzakin agertu naiz. Baina hemen gaude eta zerbitzarian hemen agertuko zeate. Posible da teiatuan agertzea hemen. Ez dugu indik asmatzen, zeatik horra gertzen gehan espauna hemen behan jarrita, baina bueno, hori soluzionatuko dugu. Eta bueno, sarrera hau da, espauneko eremu hau da, eta bueno, ikuste zutez, baiara bat da, mendie zinguratuta. Hau gomendatzen duguna da, berriak zareten entzat zerbitzarian, minimapa ireketzen dezutenean, bi tunel daude baiara honetatik ateratzeko, menditik. Gomendatzen dugu ez zaiatzea, ze askotan hilko zeateta, zaila da menditik irtetzea, orain. Bi tunel dauzkatzute, tunel bat dago hemen, bide hau ikusten dena, sartzen dena, eta ateratzen da mendebaldera, ekialdera, barkatu. Eta beste tunela dago justu pare hontan uzten dut. Pare hontan edo hemen, baina inguru hontan. Etortzen mazeate, hegoaldera ateratzen den tunel bat daukazute. Ba, bueno, lehenengo tunela handago, prismatikoa jarrikoet, erakusteko, lehenengo tunela handago, eta hortik sartzen da. Bigarren tunela berriz, hor goian dago, horra gora junda. Eta azkenerako aukera bat gomendatzen dizutet, ba, gitzarbitzaria nadala, baina nik oso arraro egiten zaidan da. Eta salto automatikoa, bueno, etorri ona, kontrolak sartu, eta salto automatikoa itzaltzea. Zertatzen da salto automatikoa piztuta aldi badukagu, behira erakutsiko zuet, korrika jutema naiz, korrika egin gabe, bloke bateko altura dagoen ingurura, aurrera ematen maiot, automatikoko egiten diz saltoa. Minecraften hori zenbaitoketan ibiltzeko arriskutsua da hori izate aktibatuta. Hortaz, gomendatzen duguna da, kontrolak eta hau itzaltzea. Eta gero, fijatzen mazarete, hasieran sartzetzeatean, shift botoia sakatuta makurtu egiten zarete. Hau da, ikusten mazute, nire pertsonaia makurtu egiten da. Eta korrika egiteko kontrol sakatuta izan behar dezute. Bideojokatara ohituta aldi mazaudete, normalean, bideojoko gehienetan, bat ipa shooterretan da, izaten da justu alderantziz, shift izaten da korrika egiteko, eta kontrol izaten da makurtzeko. Bueno, nire hori ere aldatzea gustatzen zait, hau bakoitzaren gustura, baina aldatzeko erakutsiko izute, kontrolak erajun, teklak atal erajun, eta bena hemen dauzkagu, korreka egin eta makurtu. Ba, korreka egiteko aukeratzen dut, klik egiten duzu eta botoia nahi duzu nire izakatzen duzu, shift nire kasuan, eta makurtu, klik egiten dut eta kontrol ezkerrekoa. Ados ematen diogu, eta orain, bueno, garia iri zaititzeiten, eta, bueno, baina hemen uzten deu, tu
tutoriala, espero arazorik ez dezutela izan, arazon bat baino maukazute bideoan idatzi, edo gemerantza Telegram taldera sartutan galdetu, eta bueno, ba, zerbitzarean itxaratzen zaituztegu. Ondo segi!